check. Zer moduz, entzun didazu. Check. Eider, zer moduz, entzun didazu. Gabon. Pixkate beranduan nago. Gauzak berria probatzen ari naiz. Bi plataformarekin. Unidad alabesarekin nago. Eta bueno, hemen nago. Posten naiz. Zuen ikusteaz, denoi. A ver qué está pasando. Hemen TikToken. Zer moduz zaudete denoi. Ondo, espero dut. Zuzenean nago. Hemen nago TikToken. Zer moduz zaudete. Ondo, espero dut. Ondo Ibai, zer moduz. Bueno, hartzen ari naiz. Gaur asteazkenean. Eta asteazkenero. Joko bat egin nahi dut. Kahoot bat jokoa nahi dut. Bueno, joko bat zuek egin nahi dut. Orduan guazen, kusiko. Azten ari gara. Kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz. Donostian bizi naiz. Zer gehiago, eskerik azten ari naiz. Eider, galder bat dut, entzun didazu, bai ala ez. Entzun didazu, bai ala ez. Bai ala ez. Mobile preview, highlight, record. Entzun didazu, bai ala ez. Zelan zaude, haupa, Scott, help! Hombre, bai entzun zaitut, mi esker. Zuten zaitut, mi esker. Help! Begira, unidad alabez entzuten ari naiz. Eta gero nola izena dute beste taldea berrogeta itoiz hori da. Entzun dut atzon entzun dut itoiz asko gustatzen zait eta nire laguna donostiarra da. Esan dit txikitan beti itoizari entzun dio a menudo. Oso talde ona da. Bueno, hemen gaude. Nor dago hemen? TikToken, Kahootzen. Nor da bailau. Nor da bilor. Kaixo, zombia, zer moduz, bai, beti kotxeko irratien, bai? Itoiz? Gustatzen zait. No dago euskot irratia. Nola ikusten du? Bueno, Scott, agur bero bat, txalo bero bat. Inintzi zuretzat, help. Ondo loin. Eskerik asko etortze gatik pixkat. Kaixo esateagatik. Gero ikusiko arte. Venga. Lanperna oso ondo, kaixo, goazen. 10 minutu falta dira hasteko. Zuri help, mi esker etortzeagatik. Benetan. Influenziarik txarena. Eta bai. A ber, zer diago. Estatu batuarra naiz, hau da nire TikToken kanala kontua. Eta hemen gauero euskal musika entzuten ari naiz euskara ikastera eta hobetzera. Asko laguntzen dit. Eta batzuetan musika polita aurkitu dut hemen nire zuzenean. Eta orain entzuten ari gara unidad arabesa. Oso musika lasai eta polita da. Ponte alguna canción de Cortatu, por favor. Francisco, a su servicio. Ser modus, Lagun, ¿qué tal? ¿Cómo estás?
Sígueme por favor y lo pondré directo. Sígueme aquí en mi cuenta. Aquí está, ¿dónde está? Estará por aquí, ¿no? Follow me, dude, ahorita. Y te regalo una Irinzi. ¿Qué canción de Cortatu quieres escuchar, Francisco? Osondo, Kaixo, exclamación RSF firm, Miquel eta Lamperna, pres daude, Jok Fiues, horida, ok, Osondo, sortzi, Ibaitxu, sari, noski. Eta ordua maiketan, gure tradizioa da, arenezeien txikia entzutera. Gauero ordu amaiketan. Sin duda, dudarik gabe. Orduan, ez duzu behar askeratzik. What should I say? No hace falta pedirla. Ok, beste joko bat eta hasteko joko beria daukat. Zu atrapatu arte Kortatu, bale? Lascia Mikel, zen moduz. Non dago nire zerrenda. Kortatu. Gabon, Juaristi, zen moduz. Zu atrapatu. Gabon, Bashur, zer moduz. Txili, kambiatu zure kontua, Bashur? Zergatik. Jarraitu nazazue lagunak, amaika jokalari daukagu, oso ondo. Orain dela gutxi hasteko dugu gure lehen jokoa. Bi jokoa daukat gaur. Unai, zer moduz, Naro, zer moduz. Munduko geografia da. Oso polita izango da. Orduan. I'm excited. Scoot Trump Jr. Scoot Trump Jr. Yes. Badakizu? Nola? Scoot Trump Jr. begira. Gure jokoa oso polita izango da, ziur. El joko oberena munduako obena izango da, ziur. Nire jokoak joko onenak dira. Ez dut jokorik hobeto nire jokoa baino. Luzea da, nire joko luzea da. Luzea. Bai. Ongi etorri nire Greenland, nire realdi berria Greenland. Eskerrik asko zuri ez horregatik. Bueno, hogeita bat, oso ondo. Ni Scott Trump Jr. eta prest nago. Gabon, noiz hasten da. Oraintxe, guazen. Prest zaudete, bai esan, mesedez. Zer modu, Sally? How many years did you spend learning Basque? A year and a half, Sally. Erdi eta urte eta erdi daramatzat euskara ikasten. Shuar, prest dago. Nongoa zara zu, Sally, jarraitu nazazu nire euskara ikasten laguntzeko. Ikasten ari naiz, benetan. Okay. Let's do this, guys. Guazen, we got a good group. Ni leieko naiz lagun, oso hombre, lagun. Bueno, lehenengo, esan behar dut, igande honetan, nire zuzenean berezia izango da. Txoron Beats, eta 4-2-0 izango dira nire zuzenean. Bera musika buruz hitz egitera.
eta oso polita, bai. Joan den igandian, latxamai egon zen nire zuzenen, eta gure elkarrizketa oso polita izan zen. Datorren igandian Txorronbitz eta lau 2-0, eta datorren astean Eki Zakarra eta Mr. Luken egongo dira nire zuzenean. Orduan, etorri mesedez konbidatu zure familiara, lagunara, oso zuzenea polita izango da. Ok, mi esker ni jarraitzea gatik zuri pro jarraitu eta partekatu. Eta benga, xakua bat jarriko dut. Partekatu nire zuzenean, nire xakua lortzeko, irabazteko, non dago, hemen dago. Nire goodie bag. 5 minutu daukazu partekatzea gatik nire zuzenean. Hemen dago, hori da. Goazen! Munduko geografiari. Venga, Lucas, azten ari gara. Nacho, mi azken jarraitzigatik. Zein da munduko herrialdierik handiena? A, B, Errusia, Kanada edo Txina. Badakizue? Nire herrialdia handiena da. Trumplandia. Kame oso ondo azten ari zara. Zuere bai bat bakarra oso ondo patxi eta unai. Bigarrena, zein itxasok banatzen du Afrika eta Europa? Itxaso beltza, Bering, Mediterraneoa edo Karibe. Karibe. Goizargi, mi esker ni jarraitzea gatik, lagun. Temo eder batzuk dauzkat. Abai? Oso ondo, Basur. Ikusi nahi dut, hori da Mediterraneoa, baina hiru jokalari gaizki aurkeratu dute. Bat bakarra oso ondo aurreratu zara. Zein herrialdek dauka fjord kopura handiena? Suedia, Islandia, Kanada edo Norvegia. Partekatu nire zuzenean jarraitu nazazue goazen. Aste azkenero jokatzen ari gara. Ados? Aste azkenero. Norvega hori da. Markel, oso ondo. Zuere bai Mikel. RSFM Firmhools, exclamación esqueleto, epaka mermela. Aurreratu zarete, oso ondo. Denbora daukazu, ama bost galdera ditut. Ok, zein du munduko ur jauzirik altuena? Victoria, Niagara, Angel ur jauzia edo Iguazu. Bai, oskorrien insumiso egin askot. Angel ur jauiza ondo, bueno, bi jokalari bakarrik, hombre. Oso ondo. Exclamación, gora somebody too. Zein da Brasilgo hiriburua? Salvador, Brasilia, Trumplandia, Rio de Janeiro edo Sao Paulo. Trumplandia, lasten Trumplandia izango da, ziur. Eta politiago izango da. Horrip lepoan hartu eta segi aurrera. Mila esker. Brasilera hori da. Markel. Norvegia izan da. Antonozin. Mila esker portzeagatik Aimar. Partekatu nire zuzenean. Eta jarraitu nazazue, mesedez nire euskara ikasten laguntzeko estatu batuarra naiz. Hau da nire zuzenean. Azkenero. Bale. Oazen, ez dago altuago denik, hori da. Gora lehioa, hombre.
Bizkanaka jartzen jungu naiz. Ederrak dira. Ze, nire IEP-ia, zein da Europako herrialderik txikiena? Vatikan hiria, Andorra, Liechtenstein edo Monaco. Zenbora da, berrogeita segundu da falta dira nire saku irabazteko. Vatikan hiria da, hori da. Mikel, oso ondo jokatzen ari zara, aurreratu zara, lehen postuan. Patxio zu ere bai, denbora asko daukazue. Nork interpretatzen du San Sebastian martxa? Bertsolariak, banda eta danbor jotzaiek, dantzariak edo abesbatza. Banda eta danbora jotzaiek. Erraza. Nobody won the goodie bag. Zer pasa? Bueno, berriro. Niri sakoa hemen dago, lagunak. Niri sakoa hemen dago. Partekatu nire zuzenean nire sakoa lortzeko, irabazteko. Espaldiko partez, kabuz, bai, malen. Azkenero jokatuko dugu, bale? Behin astero jokatuko dugu, bakarrik, hobeto, pentsatzen dut. Musika bat profesional duzu, bai, Esteban, Crossmore, jarraitu nazaz, bai, jarraitzen nahi, bai, zer entzun nahi duzu? Zer entzun nahi duzu, Esteban? Astean behin, hori da, mia eskeride. Astean behin, jokotuko dugu kautz. Jokotuko dugu astean behin. Aimar, mila esker partekatzeagatik. Partekatu mesedez Aimar bezala. Hau da gure lehen jokoa. Joe gutxi, bai, baina jokatuko hori da. Mi esker ni zuzendeagatik. Zuzende nire akatsak mesedez lagunak. Hemen nago ikastera. Eta zer moduz nire iea. Polita da, bai ala ez. Nire estiloa da. Zer pentsatzen duzu, malen? Polita da ala ez. Txina, hori da. Esteban, zer entzun nahi duzu, lagun? Joanda? Zer kontinente dago guztiz ego hemisferioan? Ego Amerika, Australia, Afrika edo Asia. Come on, you guys. You got this. Beste sonidoak ditut I will have. Australia hori da. Markel, aurreratu zara, oso ondo. 10 garrena, 15 garrena galdera da, 13 garrena. Zein herrialdek ditu Alpeak, Espainia, Suitza, Grezia edo Norvegia. Soinuak izaten da. Hori da, soinuak. Soinuak beria. Voy a tener nuevos sonidos la semana que viene. ¿Cómo se dice? No izaten da voy a tener. Pelazo. Oso ona naiz. Iri primera, oso ondo Ibai. Osten naiz. Markel eta exclamación esqueleto, oso ondo. Edukiko ditut. Bai, eduki. Nunca utilizo eduki. Izango ditut edo edukiko ditut. Soinu berriak edukiko ditut datorren astean. Zein da Groenlandiako ofizialki herrialdia? Norvegia, Danimarka, Islanda, Kanada.
Trumplandia dira. Trumplandia ziur estatu batuetakoa da. Hobena da. Groenlandia noski estatu batuetakoa da. Ziur. Oso ondo. Kentzazpiren bidean abestia nahi duzu? Ez zaitu gustatzen Arenesei? Kentzazpi bidean abestia, bidean. Inglesa da. RSM Firm Rules. Unai, zure bai. 10 galdera falta dira. Bueno, 8 galdera falta dira. Zein da Europako ibairik luzeena? Volga, Rhein, Elba edo Danubio. Pizkat zaila da, ez dakit. Ez dakit. Galdera ona da. Ez naiz ziur. Hori da, Aimar, zorionak. Ibazteko nire zakoa, hori da, lagun. Mi esker partekatzeagatik niri zuzen. Volga da, Ok. Oso ondo. Trumpez mozorratu zara, bai. Mozorratu zara. Oso erraza da, bai. Aupa, Arenesei, mini. Bueno, berriro, ordu 11:00 entzungo dugu txikia. Arenesean abestia. Elene Sinatxe, mi esker ni jarraitzeagatik. Irintzi bat zuretzat. Markel, oso ondo aurreratu zara. Venga. 5 galdera falta dira. Gero alduzu jarri are ala hil nazkaren abestia? Bai. Nahi batzu, minitale. Jarraitu nazazu. Bai, jarraitzen naute. Vale. Shanghai. Oso ondo. Ai batxu, oso ondo. Rock and rolla. Rock, no le era berriro. Y las carencias es más fácil ponerlo así. Okay, la galdera falta dirá il a la il Naskaren. Baina nola edatzen da zuzenean basur edo minitale bederatzi. Ez dut gogoratzen. Nola edazten da zuzenean. Pentsatzen dut nire zerrendan dago. Agian nire zerrendian dago. Ez dago nire zerrendian. Bartzelona idatzen da. Bartzelona izena du? Baina taldearen izena. Agian. Taldearen izena perfectamente como se escribe, perfectamente tal como lo es, porque si no, no lo encuentro Spotify. Tienes que escribirlo tal cual como es. Nazca izena du? Barcelona. Barcameno o Barcelona. Barcelona es. Esto existen. Barkatu. Ok, bi galdera falta dira. Nazca baina zena bestia minitale. Il nazkaren abestia.
ala hil. Let's see if this does it. Ala hil. This might do it. Okay. Azkenean lagunak rock. Andro. Ale, no es así. R-E-I-R. Eso es lo como escribes tú, pero en Spotify no es así. Ah, Barkatu. Tienes razón. Barkatu, ¿eh? Ara, ala hil. Guasen. Ok, azkenean. Ibaichu. Hombre. Creo que vas a ganar. Rip taldearen leopan hartua segi aurrera bestia. Niri zerrendara jarriko dut. Antartika, ok. Goazen, nor izango da gure lehen irabazlea gauean. Munduko geografiari bat. Iringoa, Markel, txalobero bat Markelentzat, oso ondo. Unai, oso ondo. Eta lehenengoa izan da Ibaitxu. Argazkia nahi badazu. Argazki jarriko duzu, jarri. Eta gero zuri historian, TikToken, jarri zure historian TikToken eta etiketa eman, kaixozkotekin, eta nire historian jarriko dut. Ere bai, zure kontuara, para que más gente te siga. Pon un screenshot en tus historias, hazme una etiqueta en mi cuenta y lo compartiré en mi cuenta también. ¿Vale? Nor izan da, Ibaitxu nor da Ibaitxu, hemen. Ibaitxu nor da Ibaitxu. Ni orain, ailegatu naiz eta ezingo dut jolastu. Hasi, beste jokoa hasteko dugu orain duela gutxi. Nor da Ibaitxu, hemen. Eta Unai, nor da Unai. Eta nor da Markel. Non zaude. I'm kind of confused here. Bashur. Unai, epa, opo. Oso ondo jokatu duzu, Unai. Oso ondo jokatu duzu. Hau da Ibai. Ibai Gomez, ok. Ibai Gomez Sara, eta Markel nor da Markel hemen. Markel. Ah, Markel, oso ondo. Ok, guys. Oso ondo jokatu duzue. Ok, joko berria. 5 minutu falta dira hasteko. Ok, guys, let's do this. Ok, abestia. Zenbat gehitzea bukatzeko. How much more to finish? Beti, malen, beti 25 galdera dira nire jokoan. Markel blokeatu duzu. Guztiontzat. Baina oso ona naiz zuentzat. Ok. Kari erdi baina. Ok, lezena du. Kari erdi bana. Taldearen abizena eta bestian abizena behar ditut, biak. No puedes decir solo la canción y no puedes decir solo el grupo. Tienes que decir los dos. El nombre del grupo y el nombre de la canción. Fue ni orain. Asko gustatzen zaizu. Bai. Norena da, ez dakit norena da. Zein otxein dio gai. Baina cariñosamente izan datxu, neurike. Erdi baina hori da. Erdi baina hobeto.
porque después no lo encuentras allá, hori da. Oso ondo guazen. Euskoti Irratian. Amar jokalarirekin hasteko dugu. Venga, 3 jokalari falta dira hasteko. Guazen, 2 jokalari falta dira hasteko. Ok, ciao Donald Trump Jr. Obeto, Politiago, Ok, guazen, oso ondo, prest zaudete? Amar jokalari daukagu. Prest? Denak prest? Eta bakatu, eta no. Jokalari bat falta da. Nagore oso ondo, USA. Bueno, guazen. Jamaika. Prest zaudete? Guazen. Munduko geografiari bi. Hori da, flow askot, hori da. Mia esker basur, musu. Zein da Europako mendirik altuena Mont Blanc, Elbrus mendia, Zugspitze edo Matterhorn. Atxo, estoy da vuelta. Jonan, zondo aztenari gara. Goazen, zer ozeanak hartzen du munduko ur azaleko gehiena. Indikoa, Atlantikoa, Pazifikoa, Artikoa. Erraza da, come on guys, this is easy. So easy guys. Pazifikoa da, hori da. Aiman, mi askere parentzat, parengatik. Sweet patch, nice. Zein kontinente ditu herrialderik gehien? Afrika, Asia, Ego Amerika edo Europa. Ez dut ikusi kodigoa? Barkatu. Ondago. Let me see what's going on here, guys. I got some new stuff going on, so it's kind of wonky. Barkatu. Barkatu, ez aztenari gar, 3 galdera pasatu dugu, orduan denbora daukazue. Non dago nire Kahoots. Hori da hobeto. Pixkat hobeto. Horregatik. Hobeto da. Oso ondo. Guazen. Nice. This is good. Apasko zelantzale pasatu naiz argurtzeko ikasi behar dut eta zer moduz ariane, post naizu ikusteaz. Agurtzeko ikasi behar dut eta agurtzeko ikasi? Nola? Ikasi inglesez? Eda nola? Ez dut ulertu. Ariane? Baina post naizu ikusteaz. Zer moduz, zer izan da zure eguna? Zer moduz izan da zure eguna? Gabon basur, mi esker etortzegatik. Politak ondoloin besarkada bat zu, basur. Venga, txalo bero bat basurentzat. Mi esker etortzegatik, benetan. Beti, dena beti hobeto zurekin. Ondoloin ikusiko gara, bihar arte. Agur.
Sweat belts, oso ondo. Guazen, eta orain jarraitzen ari gara gozategirekin. Artista bat naiz ni Santur txinda torren artista bat naiz ni Ondo jotzen dut baita nik ere Ni golpe ni jotzen dut Jokin, pozo, zer moduz, jarraitu nazazue lagunak nire euskara ikasten laguntzeko. Estatu Batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Urte eta erdi daramatzat euskara ikasten. Pixkanaka hobetzen ari naiz. Bueno, zerbait berriro praktikatzen behar dut. Zer itxasarte banatzen ditu Afrika eta Asia. Kahoot batzuk egin nituen. Kahoot batzuk egiten ari gara. Lanez gainezka dabil. Porru patata? Sweet belts, oso ondo jokatzen ari zara. Zein Ameriketako estatu batuetako ibairik luzeana. Mississippi, guys. Ups! Bueno. Nuakoa da. Zuentzat. USA, yeah, #1, USA, #1, Guazen. Let's go, USA, #1. Win! #1, Guazen. Zer mendi erro dago Ego Amerikako mendebaldean. Apalatxeak, Alpeak, Andeak, Karakorum. Oh, I know. Yeah, USA, Guazen. USA, Guazen, #1. Let's go, #1. Mikel, estatu Batuarra naiz. Mi esker etortzeagatik jarraitu nazazu mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Hemen nire zuzenien jende asko laguntzen didate euskara ikastera. Eta hemen TikToken ikasten ari naiz. Euskaltegien nago ere bai, baina hemen hobetzen ari naiz. Azkarragoa euskaltegian baino. Asko gustatzen zait nire euskaltegi, oso jatorrak dira. Baina gauero zuzene bat egiten ari naiz, eta asko hitz egiten dut zuenekin. Orduan, horregatik, bueno, azkar betzen ari naiz euskeraz. Mi esker galdetziagatik jarraitu nazazue eta partekatu nire zuzenean. Kaspiar itxasua. Etxeko lana. Inoiz ez da berandu zartarako. Inoiz ez da berandu zartarako euskera, ingelesa, gaztelania, japonesa. Inoiz ez da berandu ezertarako. Inoiz ez da berandu. Inoiz ez da berandu ezertarako. Ez da? Jakez Mendi. What's up, homie? Txalo bero bat jakez. Barkatu egite. Jakez bero. Jakez, zer moduz, jakez. Jakez edo jakez, zer nahi duzu, zein uste duzue. Erantzun batzuk oker daudela uste dut. Bai, barkatu hasi zuzendu nire galderak. ChatGPT-aren jokoa da, barkatu. Batzuetan galdera batzuek gaizki dira, baina ez da garrantzitsua. USA, Guazen, USA? Come on! Irabazli behar duzu USA! Guazen! Man,
Zer ibaiak banatzen du AEB eta Mexiko? Ui! Oso guapo zara zu, Yakez. Yeah. Nongoa zara zu, guapo. Nongoa zara zu, Yakez. Nongoa zara zu. Rio Grande da hori da. Jonan, oso ondo, aurreratu zara, USA. Non zaude, bro. Non zaude, bro. Sheesh. Zein da munduko herrialderik altuena bataz besteko altitudean. Gora, USA. Bueno, ojalá orain nire herrialdea kanzer dauka benetan. Bueno, beste konversazio, beltze elkarrizketa da. Baina nire ustez Estatu Batuetak kanzer dauka. Zein hiritan aurkitzen da Burj Khalifa munduko eraikinik altuena? Nice. Zergatik, Yakez? Bueno, elkarrizketa luzea da. Dubai da hori da. Partekatu nire live, nire zuzenean, jarraitu nazazu, nire euskera nazazue mesedez. Dubai herrialdea da, ez da herrialdea. Irria da. Zergatik herrialdea zein iria da, malen? The United Arab Emirates dago. Noi zena du. Ok, sortzi galdera falta. Hombre, Yakez, mi esker, nor dao? Sortzi, bainat, mi esker ni jarraitzeagatik. Berogeita sortzi. Ni etorri nire mundura. Hori da, Finlandia da. No, bai, Finlandia da. Lasai, guys. Lasai. Non dago. I gotta go over my esaldiak. Zeinak importa. Inorrek ez du asmatu bera. Zer laku dago Afrika ekialdean eta kontinente osoko handiena da. Hau da Donostia, baina galdera desberdina pixkat. Laku Victoria oso ondo. Ok, guys. Sei galdero falta dira. Jarri gozartegi nork? Nahi duzu Bravo John? Vale. Porque lo necesito, Noski. Bihar dut, goazen. Bye. Bihar dut. Uste nun herrialdia zala, Irria da, malen. Ostoa. India. Ok, bost kaldera lagunak. Ander, lehen postuan jarraitzen ari zara. Oso ondo, zen kontinente du da guztik artiko zirkuluaren barruan. Guztiz artiko zirkuluaren. The Arctic Circle barruan, ok. Ez dago xorik barruan. Bai. Oso ondo. Scott, oberena zara zu, Yakez. Zu obiagoa zara ni baino. Zergatik esan duzu hori esaten ari zara. Zergatik, Yakez. Zergatik pentsatzen ni oberena zara.
Explikatu mesedez, ez dut ulertu zergatik. Mikel, hombre, zer moduz, help! Mi esker oparen zat, oparen gatik, hombre, txalo bero bat zure zat. Oberena zarela koskot, baina zergatik, jakez, esplikatu mesedez, hombre. Benetan, esplikatu, ulertu nahi dut, ulertzen nahi dut, ez dut ulertzen. Musika hau, polita da, ezta? Euskeraz, nire irratia, kanale irratia euskeraz dago. Beti euskeraz. Hombre, help! Help me, you help me, I help. Mi esker, benetan. Bai, gozetegi mitikoa da. Eta asko laguntzen dit euskerarekin. Kreta, hori da. Ok, guys, hiru galdera falta dira. Kristonak abesti guztik. Jaja, ondo pasa. Venga, hombre. Muti, benetan, mi esker. Oso aprecio nago. Atzo, elkarrizketa bat egin dute argia gaz... Horrezaten da, newspaper. Kasetaria. Kaseltegirekin. 10 minutu barri txikia, bai. Mikel badakizu, oso ondo, hombre. Gogoratu duzu, bai. Bai, exactly, Mikel. Newspaper, egunkaria, bai. Diego, zein pentsatzen duzu? Atletik ala erreala? Zein pentsatzen duzu? Ukatoloko! Hombre! Mi azken ni jarraitzeagatik jarraitu nazazuen ukatoloko bezala. Izen... con un nombre como ese, izen horirekin, ¿cómo no vas a ser cool? Shanghai, ok. Azken galdera, presaudete ni atletikokoa naiz, te espero zu ere bai. Aha. Diego Armando, eskerrik asko ni jarraitzeagatik, hombre. Bueno, para ti atletikokoa naiz, para ti bakarrik, Ok, azkenean, zen herrialdetan aurkitzen da Kilimanjaro mendia. Nice, erraza da, guys. Esko, danoitan bizi zaren motel. Barkatu, begira, Diego. Horregatik ezer egiten. Uste dut realekoa dala. Oso persona gutxi ikasi nahi dute ikasi euskera eta zu bat zara eta hori oso polita da. Hombre, ez da hizkuntza erraza, pixkat zaila da, baina, hombre, horrelakoa da bizitza. Baina, atopean nago euskerarekin nire helburua, nire dudaleko. Ok, nor da gure irabazlea. Hasi, urengoa zara, oso ondo, txalo bero ba. Ander, berriro, bigarrena izan zara, oso ondo. Baina, ia, Ander, Swift Blacks, hombre. Swift Blacks, bero, geita ama, lau, oso ondo, irintzi bat zuretzat. Argazki eta jarri zuen historian, TikToken eta etiketa eman. Niri kontuarekin eta niri historia jarriko dut. TikToken. Nor da hau. Luis Padrique Iru. Hombre, mi eske ni jarraitzeagatik. Bueno,
Gustatu zaizu nire jokoa? Nire kahutz berriak? Gustatu zaizkizue? Jakez, venga, besarkada ondia bat, benetan, mi esker esplikatzeagatik eta hori esateagatik, asko anemoen gatik eta asko laguntzen dit zure hitz politak, benetan, mi esker. Animo zu egingo gor, mi esker, benetan, eskerik asko, bihotza barruan. Can you say that? De la profundidad de mi corazón, quiero decir. Skot bihar ingeleseko azterketa daukat. Abai, baina lasai zu bezain ondo modaltuko. Hombre. Yeah, I know you will, Mikel. You got this, bro. You got this. Elanai badazue, laster. Bueno, hemen TikToken me están empujando a hacer suscripciones, ¿sabes? Pero iré asko ditut. Eta ia bete behin, iero behin, inglesez mintza praktika egin nahi dut, zuenekin, TikToken. Eta orduan, me podéis poner preguntas en euskera o castellano y yo os digo en inglés para que me escuchéis. Eso será parte de mi suscripción. Entonces, iero behin ingleseko klase zuzenean egiteko dugu elkarrekin. Ez dakit, Ian Bain, hori da, mi esker. Ian Bain, ingleseko klasea mintza praktika egingo du. Dago, zer moduz? Zer entzun nahi duzu, Nagore? Bueno, manen mi esker esateagatik. Nik matekoa dauzkazu, malen? Bueno, egingo gor. Jon Ander amalao, mi esker ni... barkatu. Mi esker ni jarraitzeagatik, zu, Jon Ander. Nagore, zu. Zer entzun nahi duzu, laguna. Esan. Bai. Joan Oriora noiz baitean albon bizi zehala. Nor, bravo. Ez dut ulertu. Nor. Jarri izazu arrano beltzatzen egialdia. Bueno, zer ordu da? Bueno, eurixa dantzen eta gero, zer Mikel, zer entzungo dugu? Badakizu? Hori da, txikia. Nire zuzenean tradizio berria daukat, hori da, Ider. Ordu maiketan, gauero txiki entzuten ari gara. Zergatik. Horregatik, non dago nire esaldia. Bost pertsona eskatzen didate gauero, jarri mesedez arenesei txikia. It's the most requested song in the whole Basque Country. Euskal Herri osoan, arenesei txikia abesti ospetsuagoa da. Barkatu, baina nire zuzenean, benetan, zuzenean dago. Bestirik eskatuena delako gauero. Bai. Bai, bravo, asko gustatzen zait Orio. Han oso ondo jaten ari naiz. Zergatik, zu Oriakoa zara? También voy a apuntar eso. Arenesei da gehien askatzen dena bestia.
Bai. Abestirik eskatuena delako gauero. Bai, I'm gonna write that. Abestirik eskatuena delako gauero. Hori da. Barkatu. Oso ondo. Bueno, egun batean kafe bat jarriko dugu, nahi baduzu elkarrekin Orion. Zurito bat jarriko dugu. Under the Goo, zer moduz lagun, posten naizu ikustia. Badakizu Under the Goo, oru 11etan dago. Eta, barkatu, badakit ez zaizu gustatzen baina tradizio berria daukagu. Eta zu badakizu, garrantzitsua da. Abesti bat entzun dugu. Hor dago. Zelan zaude, zer moduz zu, Under the Goo, zelan zaude zu. Malen esan, Scott, baina joa inglesa ikastea badakit ez dudala txikia entzungo, baina ama deika daukat. Oh no. Vale. Venga. Besarkada bat, Gero bueltatuko naiz. Venga. Sorte on. Eta ikusiko gara bihar arte. Ni esker txalo bero bat Mikelentzat lagunak. Aldapan gora, oke? Txiki ondoran. Jarriko dut. Aldapan gora. Lorit, zer moduz lagun, epa, hemen dago. Ordu 11etan, presnak gaude. Txiki entzuteko. Hombre! Abesti polita da, baina ez da nire gustukoena. Polita da. Baina, goazen. Ondo? Oso ondo. Orain, Euskoti Irratian. Ordu 11etan gaude eta haren izei txikia entzungo dugu. Goazen! Whoops! Bestea. Barkatu. Goazen! Yeah! Kaixo Euskoti Irratian. Beti zuzenen bete berrian naiz eta izanez. Balditaz. Roberto.
Hori da. Cool. Aldatuko dut dena. Guazen. Barkatu. Hori da. Kaixo mai, zer moduz? Jarrito los... Badeku zaren eze txikie ez dela originala? Ah, ez dut ulertu, ez nekien. Bertsioa da? Bertsioa da? I? Zer da pelukia? Ah. Hori, zer moduz, polita? Hobeto? Hobeto, ez da? Ai, hobeto da. Bai, eta historia asko dauka bestia, bai? Explikatu mesedez, Scott. On tinta ulia. Ez dut zer da on tinta ulia. Pintao naranjas, hori da. Nire emazte, hori da, soy zu emaztea? Goazen? Prest nago zure emaztea izatea. Hori da, eta orain jarraitzen ari gara zerekin. Haren ez. Zerbait desberdina, completamente. Guazen! Estatu baru ara naiz, euskara ikasten ari naiz. Amerikakoa naiz, oso ondo nago. Eta zer gehiago esan I'll do barkatu. Bai, posten naiz. Beti posten naiz. Scott, lekitxora noz? Bai, egun batean, baina ez dakit non. Euskal gudariat hitz egiten du. Ah, bale. Jarritolozuko inereko diana, bale? Dos ako inau terietako Diana, korsatu da? Ondago. Kortaturen bestia, Lorit? Nia banoi usen malen. Ondo loin musu ondia bat eta sortean biara zure askerketarekin. Benetan. Ni izango naiz zurekin espirituan. Agila bezala. Ez ren abuela maitia. Baina Tolosakoa inaurteriak nahi duzu, ez da, Lorit? Zeluze, arranoa bezala, malen, izango zurekin, espirituan, arranoa bezala. Hori da, aldapan gorra, untzan, Euskoti Irratian, beti zuzenean eta beti berrean. Jarraitu hemen mesedez? Vale. Okay, let me get my list out, guys. Lista behar dut. Zuri, malen.
Hori da kortatu orain. Ok, eta gero, zer? Ondo loin, venga. Etes, Entol, Sarmiento, Abuela Maitea, ya. Taguero, Se luce, yes, Shiberutz, yeah, that's what I'm talking about. That's my stuff right there, Shiberutz, asko gustatzen zait, Se luce. Hemen norena da irrati. Eta jarraitu nazazu lehenengo irrati, eta zure abestia jarriko dut. Jarraitu nazazu lehenengo eta gero nire zerrendara zure abesti jarriko dut, hemen. Agur Xabi, mi esker etortzeagatik, benetan. Jarri Tolosako inarrietako Isabelita. ¿Es da besti hau? Una porra salchichón. Pero qué coño haces tú sin disfrazar. Pero qué coño haces tú sin disfrazar. Ah, hemen dago. Wow. ¿Esto? Zein dira zure abizenak? Jonan, Zúñiga da. Estatu Batuetakoa naiz. Ta duela 22 urte Kadizen Andaluzian bizi nintzen eta han nire abizena euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Baina ez nekien ezer ez euskara eta euskal herria buruz. Baina geroztik nire burua bizitzan euskara ikastera da. Orduan duela urte eta erdi euskal herrira etorri nintzen euskara ikastera. Ize balita da, hori da triski zer moduz ezagutzen duzu, abesti hau? Conocido, Prest zaudete? Tolosako inarteriak. Eta Diana? Aha. Oso ondo? Euskal Herriaren askatasunaren alde alzaude? Bueno, ni benetan bai esan beharko zergatik. Nire ustez, cada pueblo que quiere su libertad de otro país, o otro gobierno, o otro pueblo opresor, debe poder votar y tener su libertad si lo quiere. Mi madre es escocesa y me ha criado con eso de Barcato de Mendago, con el entendimiento de que el pueblo debe decidir, ¿no? La gente debe decidir lo que quieren y no un poder extranjero no debe decidir para ese pueblo. Normalmente no hablo de políticas, pero eso es lo que creo. Ez nekien ezer euskarari buruz. Arazo nahiko komplexua da bai. Diskiz! Bai! Bai badakit! Egurre bai. Bai, egurre bai. Es lo que creo, ¿no? Bye, baby, baby, baby.
Ze polita zauden pelukiarekin. Mi esker. Handia bat. Irintzi berriro. Lehenengo eta gero. Triskiz, zu kuluagoa zara ni baino. Badakizu. Bebei! Bebei! Diana, cool, huh? Should we listen to some Justin Bieber's? Oso polita da Diana, mi esker gomendatzeagatik. Tolosa in your I'm gonna get that by tomorrow, guys. It's my goal. Nire helburua da hitz hau gogoratzera. Inauteriak gogoratzen. Ta orain jarraitzen ari gara nirekin. Justin Bieber. Euskoti irratian. Hau da nire bestia guazen. Hori da! Tolosara bai! Tolosara Juan Noa. Zueri bai, Mire barru. Mirea barru, Tolosara joango zea. When I was 13, I had my first love. There was nobody that compared to my baby, and nobody came between us or could ever come above. She had me going crazy. Segunen aterako zara Tolosako inorterian. Larun batean pentsatzen dut, bi egun, ez dakit, geratu nahi dut Tolosan, bi egun. Agian Airbnb jarriko dut, geratuko. Ez dut nahi bueltatu larun batean ez zergatik, ez da ona? Iganien hobeto? Bai hobeto? Ez dakit ezer ez, Triskiz. Explikatu mesedez zergatik. Eskatu dezakegu musika? Bai, noski Bardi. Jarraitu mesedez lagun, jarraitu nazazu lehenengo, eta gero zua bezia jarriko dut. Linton Town. Hori da, Bardi, esan, zer nahi duzu? Ongi etorri niri zuzenean, Bardi. Etorri zara momentu berezietan. Bost hilabete daramatzat hemen TikToken zuzenean. Eta hau izan da nire lehen aldiz Justin Bieber izatea. Izatera?
momentu historikoa izan da. Ez horregatik. Jarraitzen ari gara Linton tauekin, guazen hau da, euskeraz eta kito! No, askatasune egarriz, guazen! Ok lagun. Baina benetan, esan, zer entzun nahi duzu. Igandien jende gehiago joaten da denak, mozorrututa eta karrozak daude. Orduan hobeto? Hobeto, Bale. Goazen hemendik eta mesedez. Telmo, zu Tolosakoa zara? Bai, Xiberutz, parkatu, Xiberutz, beste persona Xiberutz. Let's get into some Xiberutz mischief, guys. Itza nahi duzu, Vale. Mauli mofen? Egurra. Baina, triskiz, zu zenbat, zu igandean zuaz bakarrik, edo igandean eta aste artean ere bai. Guazen hemendikat, bai, bakatu. Mauli mofen, venga. Bueno, zer nahi duzu, zu luze beste persona aurketu dut, zu luze, ze luze. Baina asko gustatzen lasai, asko gustatzen zait ze luze, asko gustatzen zait aska, denak politak dira. Mauli mofen. Venga, Under the Goo, mi esker etortziagatik. Ikutziko gara bihar. Zer izan da nire Justin Bieber? Ondo ala ez? Benetan. Zer moduz izan da Under the Goo? Polita izan da? Friskish, promesa bat da? Bai. Baina ulertzen dituzu Xiberutzen abestiak. Denak ez, Martin, baina asko gustatzen zait. Hombre, triskiz. Hori da. Jarraitzen ari gara Xiberutzekin, hau da zeluzi. Zeluze. Zergatik, nore esaten da, belgurdaria zara, triskiz, zergatik beldurgarria zara. Momentu bat lagunak joan behar dut, niri lagun kontrolatuko dut. Komunera joan behar dut, eta niri lagun kontrolatuko dut dena. Orain nator lagunak. Barkatu. Orain nator. Zelüze izan den ziek gabe etxen, gara gartoz gara gardo den bainik gaiten. Zelüze izan den undabat hütxe egiten. Kaixo lagunak! Zein modu zarete! Ondo espero dut! Zelüze izan den zakik igual unotaiken txorik usiak ben kaioletan dira egoiten. Zelüze izan den, ertzotirik ira heben. Oso rotuta ikusi nahi zaitut! Zer morzorratuta nahi duzu, itriskiz? Martin, lasai! Scott, irakasle ona da! Zelüze izan den politikari ekonomista telebistako trastupito hoiek ez behatzen. Zelüze izan den zumaitar zerka ikusten ike horri bai pentsatu bena sekula. Lasai, Martin! Zelüze izan den ordingo dalet bat hartzen musika idazten saiatzen ta hunekun egiten. Zelüze izan den gurren zutia planitzen jadanik mizian zirenek azkarrako pakatzen. Zelüze izan den Bueno, nire idea daukat, baina ez dakit
si es posible o no, nire esaten da, mozorroa. Badakizu, triskiz! Zu badakizu! Ari, Toloseko Digital Soundi, berriro? Vale. Zergiago. Bueno, Triskis, no seas curiosas. Dena posiblea da bizitzan. Martin, zenbat denbora daramatzat inglesez ikasten? Bueno, lagunak, mi esker. Joan behar dut, Scott doa. Scott dator. Mi esker, bihar arte. No me comes, ¿vale? Voy a dormir. Ondo loin egin behar dut. Agur. Bueno, ese, vale. El Sarmiento. Abuela. Maitea. Hori da. Agur, lagunak. Galleta, ¿qué estás haciendo? Nada, piñando bestiak bakarrik. Barkatu, Scott, barkatu! Abaguneriko nena, aitortzeko besten aurrean niretzat zu izan zarena. Ezkutuko zaindaria, itxasargia bidean, babestu nauzu behar izan dudanean, inork ez bezela, zurekin loa Freaking cookie. Hori da. Zurekin amets egin dut gaur gauean. Heldu nazazu eskutik, soilik zur dakizun bezala, gelditu dezagun denbora gure begiradan. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. Zure begi urdinetan islatu dira nireak, mundu aldatzen ikusi dugu batera hainbeste urtetan. Baina orain ulertzen dut betirako ez garela, abesti hau zuretzako da, abuela maitea. Abesti polita da. Iri zerrendan dago, ezta? Gelditu dezagun denbora gure begiradan. Tasaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudan. Da gero Toloseko, bale. Jarraitu nazazue, partekatu nire zuzenean. Baskoinen roten, bale? Jarraitu nazazu Igor, eta zure bestia jarriko dut, ziot. Venga, Igor. Inau. Hori da.
gelditu dezagun denbora. Nola izena du? Gure begira Galtzaundi. Galtzaundi. Zaidazu belarrira, beste behin mesedez amama, zure bihotzaren zati bat eramango dudala. Heldu nazazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora. Hemen dago. Eta Igorzu, Baskoian, roten. Hori da Tolosako musika banda Galtzaundi. Kaixo Paul, zer moduz lagun. Eta gero beste bat Tolosako oinarratuko. Bat, bueno. Agian zerbait desberdina Loritz polita da, baina badakizu. Hori da. Hori da, polita da. Mi esker gomendatzeagatik, Loritz. Oso polita, asko. No esaten da, tengo muchas ganas de ir a Tolosa al carnaval. Inaurterikora. Bueno, orain jarraitzen ari gara roten ama irurekin. Hau da, Baskonia Euskote irratian. Hori da, Igor. Mendien artean dakusate guzkia, egun berri baten lehenengo ardiak. Gogo handia daukat Tolosara joateko inauterietara. Yes! Thanks, bro. Mila esker, benetan Loritz. Gogo. Handia. Tolosora. Joateko. Inauteria. Inau. Terietara. Sergio San Jose. Estatu batuarra naiz. Eta nire historia da duela 20 urte, Cadizen, Andaluzian bizi nintzen, eta han nire abizena Euskal Herri jatorrikoa zela ikasi nuen, nire abizena Zúñiga da, Zúñiga. Geroztik nire helburua bizitzan euskara ikastera da, eta duela urte eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta orain Donostian bizi naiz eta nire
zuzeneak egiten ari naiz gauero euskara ikastera. Euskaltegian nago ere bai, hau da nire bigarren ikasturte euskaltegian. Jarraitu nazazu mesedez lagunak, nire euskara ikasten laguntzeko. Ni esker hori esateagatik, Sergio, asko laguntzen dit zure... Ni esker ni anemoengatik. Beno benetan, jarraitu nazazu horregatik. Hemen TikToken jende asko laguntzen didate euskararekin. Hombre, irintzi bat zuretzat, Sergio. Eta kantu eskaera eman nahi baduzu. Uxue! Mila esker, benetan ni jarraitzeagatik. Kantu eskaerak eman mesedez. Euskal musikarekin hobetzen ari naiz, euskara ikasten ari naiz. Hemen esaten dugu euskaraz bizi nahi gut, baina nik esan dugu euskaraz ikasi nahi dut. Jarraitzen ari gara, Mikel Marquez, zuri begiek, guaz. Nice. Stairway to Heaven bezala. Nice. Harry Roth en la lista negra, vale. Lista negra. La lista. Ez dago la lista negra. Mi lista negra? No. Ez dago. Ausroten, no. No está, Loritz, la lista negra. No. Ez dago. La lista de Aranjuez. Zure begie mintzen naute. Ez dago. Zure ahoak No, barkatu Loris, ez dago. Maite zaitut, song please, it's so good. Puntu. Jarraitu nazazu eta maite zaituz jarriko dut. EGTGT, EJJSRS, jarraitu nazazu, lehenengo. Urontzi bat naiz. Nora ezean dabilen urontzia. Piritxete poros bai. Mila arroken kontra jodut. Venga, asko gustatzen zait. Jarraitu eta piritxete poros jarriko dut. Strange Sumendia. Zure begie mintzen naute. Zure ahoak Shinarina, hombre, gustatzen zait zure izena, Shinarina. El blues de Aranjuez. Zer da el blues de Bestia da, Lu? Jarraitu nazazu, Lu, eta el blues de Aranjuez jarriko dut. Siempre pongo las canciones de la gente que me siguen, porque hay muchas. Vaya, Bestia da, venga. Jarraitu nazazue eta zure bestia jarriko dut. Itzulera zetak, bale. Blur, mi esker. Blues de Aranjuez, hori da. Aranjuez. Osondo, niri zerrendan dago. User, azken sustraik asko gustatzen zait. Mesedez, jarraitu nazazue eta zure bestia jarriko dut. Esteren Sumendia. Loritz Esteren, bale.
Sumendiak. Zure begiek mintzen naute. Ez dakit zergatik etzeren. Beldurtzen hau Hemen, no? niretzako Etxeren naiz indu ez dago loritz. sentimendu Ez da ona idatzi barkatu. ezina. Hori da. Loritz ez dakit zergatik, baina gaizki idatzi duzu. Ez dago. Ez dakit zergatik. Baina taldea eta bestia idatzi behar duzu. Biak. Taldea izena eta bestia izena. Orduan zaila da Spotifyn. Orduan biak mesedez. Idatzi mesedez. Idatzi mesedez. Maite zaitut. This is a good one. Guazen! Tol Sarmiento, Sumendiak. Loritz. Vale. Koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean, saltoka hasita eta Vale, Sumendiak bai. Guazen. Urrengoa da, Loritz. Elkarrekin hankaz gora, buruz bera jartzean, tunelean sartu eta Oso polita izan da bestia zure begiak, Marquezen. Ni eskere gomendatziagatik oso polita izan da. Uxue, zer entzun nahi duzu? Esan mesedez lagun. Hemendik bale. Begietako diztira, Kutzia. Eskutitza. Vale. Zerrenden dago. Hementxen. Dala. Hementxen. Dala. Abeste nola izena du? Miren, Martinez. Dala, hementxen. Abestia edo taldea da, eta dala, abestia edo taldea da. Norena da, Miren, Martinez. Hementxe dala Olaxe. Olaxe izena du, abestia izena du, abestiak izena du. Vale. Hori da, Euskoti Irratian, Estatu Batuarra naiz, Euskara ikasten ari naiz, eta euskal musika entzuten ari naiz, zuenekin gauero hemen TikToken, hau da Euskoti Irratia, beti zuzenean eta beti berria, naiz eta izanez. Tol Sarmiento, Sumendiak, guazen! Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan Sumendiri lurrale ertzen eta airean dantzari Luti Aranjue, guazen. Luz de Aranjue, guazen. Lubakietan loratu ginen bihazi munduan jabe Miren, jarraitu nazazu mesedez. Zure bestia entzutera. Jarraitu nazazu lehenengo eta gero hementxe dala ikasiko dugu, entzungo dugu. Baina lehenengo jarraitu mesedez. Sasietara Pablo, zer moduz?
lan egiten ari naiz zue irintziekin, Pablo. Laster zu irintzi nire zuzenean egongo da. Bai, Loritz, apunto dut. Si amaiz el corazón de tango, apunto dut. Help, opa, ze moduz. Oraindik hemen dago. Zenbat min? Bale. Badakosua bero geldi ezina da lehen musua. Bai, lagunak, mesedez jarraitu nazazu, abesti asko ditut. Orduan, zure bestia entzun nahi duzu, jarraitu nazazu lehenengo. Tengo que dar prioridad a la gente que me sigue porque se quedan más tiempo. Mucha gente entran, piden una canción y después se van. Entonces, la gente que se queda están esperando su canción porque tienen que escuchar primero las canciones de gente que ya se han ido. Entonces, no tienes que hacer nada, nomás seguirme. Y con eso es suficiente para decirme que sí, por lo menos estás invertido un poco en esto. Gaur, ez dakit. Amabi eta erdi ez dakit. Eta gutxi. Zenbat abesti daukagu. Bost, zein abesti daukagu. Zergatik, Loritz. Bai, help. Bai, badakit. Bai, zure abestia hemen dago. Beste persona bat, help. Zu ez. Beste persona. Hitz egitenekin. Zu ez. Help, ezagutzen duzu. Roten orain, roten, zeina bestia izan da, barkatu. Aldak, blues de Aranjuez. Blues de Aranjuez. Hori da! Blues, el blues de Aranjuez. Roten amairu eskotirratian. Bai, Loritz, niri zerrendan dago. Corazón de tango. Hiru abestia falta dira. Bueno. Bihar, nahi badazu, entzungo dugu. Baina beti hemen, opari eman eta zure bestia lehenengo jarriko dut. Loritz, bai, gaur. Opari eman nahi duzu, eta zure bestia jarriko dut lehenengo. Baina, si no, voy en orden. Tengo que hacerlo en orden. Hay muchas, ¿no? Continua. Bueno, jarraitu pixkat. Itxaron pixkat. Hombre, lagun. Se amaiz. Itxaron pixkat. Se me parte el corazón. Asko gustatzen zait gitarrak. Rotenaren konzertura joan nahi dut, ziur.
Euskal Laguna daukazun. Sekretua da, Help. Zergatik, zu? Euskal Laguna daukazu? Bai, ulertu dut, baina zu? Euskal Laguna daukazun? Ni bai, eskonduta nago. Nik ere nahi dut roten zuzenien ikusi. Polita izango laideke ezta. Indica, anda con problemas de afonía. Qué pena, Adriancho. Y es que explícate a Gati. Adrián euskera sobeto, Zergatik gaztelaniaz kantatzen ari da berriro. Harry Malibu. Lagun zer nahi duzu, Help. Help. Help nahi duzu? Laguntzeko. Adriancho, entiendo euskera, pero me cuesta escribirlo, barkatu. Hombre, yo también estoy aprendiendo. Venga. Help, help. ¿Qué quieres? ¿Cómo puedo ayudarte, amigo? Orida. Roten amairu, el blues de Aranjuez, Euskote Irratian, jarraitzen ari gara hemendikatekin, hau da, eskutitza. Beti zuzenean eta beti berria, naiz eta izanez, Euskal Herrien gaude eta kaixozkotekin zaude. Guazen. Jarraitu nazazue, sígueme por favor, estoy aprendiendo euskera. Vale. Agur. Hau ez da reala. Soilik amets bat da. Amets bat da, lagunak. Desio hau azkenik. Hori da. Betetzea. Maitasuna,
Ametxetan gaude lagunak. Euskote irratia, bete zuzenean, bete ametxetan. Agur, agur. Eta non dago nire Spotify orain. Zure falta dut, gau ilunetan, jasan ezina delako zure Mi eskera, benetan, gomendatzea gatik. Eskutitza, polita da. Hau da, Tata. Nire zuzenien egongo da y en 3 semanas va a estar en nire zuzenien el karizketa bat egingo da elkarrekin. Baby, ni esker ni jarraitzea gatik. Etorri igande honetan, Txoron Beats eta lau 8-2-0 egongo dira nire zuzenean. Da bera musika buruz hitz egingo dugu. Datorren igandean, Eki Shakarra eta Mr. Luken egongo dira nire zuzenean. Eta gero Tata eta sekretoa beste musikaria egongo da ere zuzenean. Etorri mesedez, igandero. Zure falta dut izena du, hemen dago. Hemen dago. Zure falta dut. Tata. Etorri en 3 semanas, etorri a mi zuzenean, voy a hacer una entrevista con Tata. Zuri Shinarina, jarraitu nazazu. Música berria entzat. Lo escucho todo. Si me conocéis, lo escucho freaking todo. Y comparto todo. Dena partekatzen ari naiz. Musikaria naiz. Scott Zuniga izena dut. Estatu Batuarra naiz. Donostian bizi naiz. Euskara ikasten ari naiz, euskaltegian nago. Eta hau da nire TikToken kontua. Gauero irratia bat egiten ari naiz. Zuenekin euskara ikastera. Bueno, orain zer? Beste peritxi eta porrutx usuei nahi duzu? Bueno, orain zea maiz. Loritz, mi esker zure pazientzia gatik, begira? Mi esker itxaron, eta orain zea maiz. Eta gero zkentzazki. Jarraitu nazazuen lehenengo eta gero zure abestia jarriko dut. Emilio, jarraitu nazazu eta kentzazki aiargia jarriko dut. Baina jarraitu nazazu lehenengo. Gabo, Floipidi, Badibidi Bubiu, zer moduz, pozen naizu ikusteaz. Zer moduz. Gazteixen egon zara, aurraindik ez usue. Zergatik, Gazteixkoa zara? Besti polita da. Calles hundidas a mis pies, para echarte en falta hasta la muerte. Yo bailando al ritmo de mis... Gabon, ondo ontsi bertan amaitu dut afaltzen. Aha,
Oraindik? Orain? Berandua da, ezta? Jatetxean izan zara? Klopi Davitea betali bidu? Berandua da, ezta? Uxue, Gasteixara joan, bai, bizitatu behar duzu, etorri festetan abuztuak, Bueno, buelta bat eman nahi alduzu? Gasteixan, buelta bat eman nahi duzu? Privatua, no esaten da... private tour? No esaten da private tour. Easy Busy, zer moduz, jarraitu nazazue, eta Easy Busy jarriko dut. Carolina Durante jarriko dut. Jarraitu nazazu, lehenengo. Sure, tu canción, zure bestia jarriko dut, sure. Konzertora joan nintzen, brutal. Bai. Ze sorte, Uxe. No entiendo nada. Easy Busy, perdón. Sígueme y después pondré tu canción. Gracias por venir. Hombre, estás bienvenido aquí siempre. Los que hablan inglés, castellano, francés, no importa. Soy un estadounidense que está aprendiendo euskera, por eso hago mi TikTok, mi directo en euskera, porque la gente me ayuda a aprender euskera. Es la mejor manera de aprender un idioma. Los euskaldunes son los más majos y dispuestos a ayudar. Yo hablo 4 idiomas y nunca he tenido tanta ánimo y facilidad con personas que en euskera, porque están siempre dispuestos a decir, no, hay que decirlo así, y corregirme, animarme y empujarme a seguir aprendiendo. Así que gracias por venir. Sígueme y tu canción pondré después. Uxue eta Arabako ohitura ezagutzeko. Bueno, buelta bat eman, Uxue, irean zehar buelta bat eman. Zurekin joan nahi dut, bakarrik ez, Uxue. Hori da, hori da, nice. Eta orain, jarraitzen ari gara, Zazpiren gutuna. Hori da, eta gero, hori da, orain, help. Zenbat min, ikusi dugu. Zenbat min. Lehen ikusi dugu zenbat min. Help. Ya lo escuchamos. No, lasai. En todo el Sarmiento, en Mechetan, ¿vale? Buah, qué temazo está. Polita da. Zapalduen? Bai.
Gatiburen urupel, floipide baliburu nahi duzu, bale? Urtarrilak 13 ostirala, urteak ikusi ezaitu dala. Aspaldi hontan ez dizut idatzi, baina behin ere ezaitu Urupel, bale? Apuntu dut. batean esan beharrean, kantuan ausartu Jarraitu nazazue, zuzendu nire akatsak, eta lagundu mesedez nire euskererekin. Esaldi berriak eman mesedez. Aditza berriak eman mesedez. Malibu, norena da Gorka? Antol Sarmiento Metxetan. Bueno, zuzenean, bueno, polita da ezta. Civilito Records? Ok, Civilito Records, mi esker, Gorka. Vale, puntu dut. Bueno, azkenian Cilibitu Records, guys. Azkenian da. Malibu. Baina, bihar, hemen nago, ordu 10:00. Hemen nago gauero, zuzenean, TikToken, Euskoti Irratia. Ametxetan, galuen nuen beldura. Ametxetan, zure mundutik gurera. Ametxetan, biagirako bidean. Bizitzeko garaia oraina, arnasteko unea iritsi da, baldakizu zinen zurean. Harik ez zuen ezabela. Lore itziak on Civilibito Records bukatzen ari naiz gaur. Beste temazo bat testerako itzela. Baina etorri gaur Loritz. Etorri bihar Loritz. Zure abestiak onak dira. Asko gustatzen zaizkita zure abestiak Loritz. Abesti asko badakizu. Ya, oda izkena. Bye. Bueno, que se aspiren. Venga, Loritz. Paziente, Sara. Que se aspiren. Lore izena du? Zapalduen. Guazen. Venga, zuretzat, Loritz. Zuretzat. Zu txapalduna, Sara. Venga, que se aspire azkenean da. Kaixo Elena. Jarraitu nazazuela egunak. Euskara ikasten ari naiz hemen TikToken. Bihar euskaltegian nago. Bihar goizean. A ver que aprendo. Euskeraz.
Venga, Gatibu Urepel, ez dut ezagutzen. Kurioso nago. Pentsatzen, ezagutzen dut, pentsatzen dut. Creo que lo conozco. Yeah. Good groove. Temazo da. Mr. Mena, gustatzen zait Gatibu? Mr. Mena? Berea da azkena, bai. Urupel, hori bat temazo eta oroitzapen ugari, bai, no? Oroitzapen poema da. Oroitzapen. Benetan, muchas memorias, oroitzapen ugari. Polita da. Zora mena. Uren da zapalduen olerkia. Hogeita bi zer moduz, orain jarraitu nazazu eta bihar zure abestia jarriko dut. Orain bukatzen ari gara. Bi abesti falta dira, bukatzera. Estatu Batuarra naiz eta euskara ikasten. Hori da, hogeita bi, mi eske ni jarraitzeagatik. Zein abestia entzuna duzu bihar. Etxe kalte izan du zure taldea? Zein abesti nahi duzu etxe kalte taldearen bihar. Gaur bukatzen ari gara, baina bihar zure abestia jarriko dut. Mi esker Karmu sortzi partekatzea gatzi. Hori da, eta orain jarraitzen ari gara Zilibito Recordsekin, hau da Malibu, Euskoti irratian zaude, Euskal Herrian gaude. Beti zuzenean, beti berria, naiz eta izanez, guazen. Etzali nituen, hori da, puntu dut. Bihar jarriko dut etzali nituen zuretzat, hogeita bia. Mi esker ni jarraitzeagatik. Etzali nituen. Barruan monstro batu zure falta somatzen du berdina sentitzen zuen esaiazu. Tu me subes like Malibu, nere onduan behar zaitut zure rifarra ezin burutik kendu. Barruan monstro batu zure falta somatzen du berdina sentitzen zuen esaiazu. Zure hartzak gorrotona, opinionen sentsazioa, maitasunak soilik sortzen du. Si me subes like Malibu, no hay otra igual, o ven azul, que digan lo que quieran, begiko zaitut. Hile luze horrek, ikusi behir horrek, kontera beltzua tematen du. Ese culo bubalu, me tiene loco tururu, berriro getu beharko dugu. Tu me subes like Malibu, nere onduan behar zaitut, zure begil, unoiek ezin aztu. Este osua zuretzako bazu, prestatu, banihu. Bueno, lagunak, ondo pasatu dugu, ez da? Gauean? Kaixo kahutz jokatu dugu.
ordu 10etan, bi jokoa jokotu dugu. Oso polita izan da. Musika asko entzun dugu. Eta Loritz, azkenero, jokatzen ari gara, kuhutz nire jokoak, kuhutzen jokoak. Orduan etorri, ordu 10etan, aste azkenero, jokatzera. Nire talderik gogokoena da. Bai, noski Loritz. Lasai Loritz, orain. Estatu Batuarren naiz, Mexiko berria jaio nintzen eta Utah eta Texasen hasi nintzen. Duela urte eta erdi etorri nintzen Euskal Herrira euskara ikastera. Euskaltegian nago, nire bigarren ikasturtean nago. Eta atopean nago euskararekin. Orduan, gauero, zuzene bat egiten ari naiz hemen TikToken. Orduan, etorri, ordu 10etan, euskal musika entzutera eta jende euskaraz hitz egitera. Mia esker. Mia esker etortzegatik. Mia Loritz, mia User, mia Toni. Bai, benetan asko ulertu dut, Antonion. Jarraitu nazazu, mesedez, Antonio, nire euskara ikasten laguntzeko. Gexan, mi esker etortzegatik. Choron Beats, lagunak, etorri igande honetan, Choron Beats ikustera, nirekin, hemen zuzenean. Oso posten naiz hitz egitera berarekin. Zuzene polita izango da, ziur. Eta bera musika buruz hitz egingo dugu. Asko polita izango da. Jarraitu horrela mia esker katua. Mia esker. Bueno, Antonio, mia esker ni jarraitzegatik. Irintzi bat zuretzat. Choron Beats. Eta 4-4-2-0 egongo dira nire zuzenean igande honetan ordu 10etan. Etorri. Partekatu. Jarraitu. Zerbait berezia. Oso polita izango du. Asko gustatzen zait bere musika. Berriak dira eta tiene mucho talento. Veréis. VM, mi esker etortzegatik Malen, Loritz, Antonio, Mai, VM, Ainice, Larrea, Fidelcho, Elaya, Sermodus Laguna, Sermodus Madrid, posten naizu ikustiaz, beti bezala. Baina bai, igande honetan, Choron Beats, handia zu, Choron, Domekon Obaz, bai, hombre. Txalo bero bat nire lagunentzat. Oso polita da. Egunero, ¿cómo se dice? Estoy anunciando a tope. Baina bai, goazen. Domeken gauz, hori da. Eta pixka bat zure euskalkia nire ikasteko behar duzu, Zerbait liketxo euskalkia ikasi nahi dut, Zerbait berria, zerbait slang ikasi nahi dut. Venga. Bueno, lagunak, mi esker etortzeagatik. Beste izuzenen polita izan da. Ikusiko gara bihar, ordu 10etan, hemen TikToken. Kaixo Scott, jarraitu nazazue. Nire euskara ikasen laguntzeko,
Euskaraz bizi nahi dut eta euskaraz ikasti nahi dut. Zuenekin jarraitu nazazu eta partekatu. Venga. Gabon, ondo loin, ondo pasa, ondo ibili, ikusiko gara bihar, eta bai, Palestina askatu. Venga, Antonio Ondoloin, dezazula zuere bai. Venga, musu handia bat. Irintzi bat zuretzat, Antonio. Gabon, bihar arte UBM, Palestina askatu. Guazen. Hori da. Venga, mi esker etortzigatik, Euskoti Irratia, beti zuzenien eta beti berria, naiz eta izanez. Euskal Herrian gaude eta kaixozkotekin zaude. Bihar arte, Gabon, Ondoloin eta kusiko gara bihar. Venga, besarkadoa eta musu handia bat. Venga, iniz, mi esker etortziagatik lagun. Use, denoi. Venga, agur. Ondo ibili, agur.